dugun Bizkaia, laila, lara, laila, maite dugun Bizkaia, laila, lara, laila, maite dugun Bizkaia. Eguerdio eta ongi etorriak berriro ere. Euskal Herria Bilduren 3. Kongresuaren baitan, Bizkaiko mahai politikoa osatzeko azken fasera iritsi gara. Gaur, Zabalguneko merkatu honetan, Euskal Herria Bilduren militantzia elkartu gara. Datorren 4 urtetarako proposatutako Bizkaiko mahai politikoari gure babesa emateko eta horrekin batera plan politikoa partekatzeko. Eskerrak eman nahi diegu, zinez, orain arte Bizkaiko lantaldean aritu direnei. Esku honetan uzten duzue Bizkaia. Eta orain, mahai politikoko kide hautatu berriei agertokira igotzeko eskatu nahi diet. Hauek dira, Bizkaiko Euskal Herria Bilduren mahai politiko berria osatzen duten kideak. Ander Gumuzio. Jon Arriola. Arantzi Sarasola. Paul Laka. Idurre Bideguren. Aitor Llano. Ekaitz Andueza. Edurne Benito del Valle. Íñigo Hernando. Raúl Méndez. María del Río. Mikel Totorica. June Menchaca. Óscar Lorenzo. Izaskun Duque. Iker Casanova. Eta Naya Sanz. Ongietorriak berriro, Euskal Herria Bilduren kongresuen artean igarotako ziklo politikoa arrakasta handiko aldia izan da gure proiektuarentzat. Aurrera pauso handiak eman ditugu zentzu desberdinetan, batez ere hauteskunde emaitzei eta erakundei dagokionez, gurekiko herriaren babesa areagotu dugularik. Eta baita antolaketari dagokionez, gure egitura guztiak indartzea lortu baitugu azken urte hauetan, bai herri, auzo eta eskualdetan. Baikortasunerako arrazoiak badaude bai ezin gara euforian edo determinismoan erori eta lokartu. Gauzak ez dute berez edo inertziaz modu arrakastatsuan funtzionatzen jarraituko. Azken urteetako arrakasta hauek lanean jarraitzeko motivazio bezala baliatu behar ditugu. Eta lorpen eta garaipenez betetako etorkizun bat eraikitzeko oinarri izan behar dute. Hauteskunde emaitzetan, erakundetan daukagun presentzian, beti gorako antolakuntzan eta eztabaida batzuetan izandako lorpenak, aurreko Bizkaiko plan politikoa indarrean egon delarik eman direnak, ez dira bakarrik Bizkaitik egindako lanaren emaitza edo meritu. Euskal Herria Bilduk
nazio mailan eta tokian toki, herritarren eskaerekin eta beharrizanekin bat egiten duen eskaintza bat politiko batekin asmatu du. Eta hori izan da egindako aurrerapenaren arrazoi nagusietariko bat, herri honen gehiengoen beharrekin ondo konektatzea. Denak ez dira arrakastak izan ordea, eta orokorrean asmatu badugu ere, akatzen bat edo beste izan dugula ez dugu ukatuko. Konstante bat izan dena, hori bai, lan gogorra izan da. Lan gogorra, lana eta konpromisoa Bizkai izan dadin non Euskal Herria bildu gehien hasi den lurraldea. Azken urteetan lan honetan egon garen taldekide batzuk Bizkaiko EH Bilduren talde honetan jarraituko dugu. Beste kide batzuk, beste zeregina beteko dituzte etxe barruan eta erakundetik kanpo ere. Bereziki azken hauei nire esker ona adierazi nahi diet egindako lanagatik. Mila esker. Era berean, ongietorria eman nahi diet Bizkaiko taldera batu direnei. Guztion artean oso talde sendo eta gaitasun handikoa osatzen dugu. Bizkaiko erronka eta beharrizan nagusiekin eta gure lurraldearen izaera anitzarekin ondo konektatzen duen taldea gara. Nola ez, nigan jarri duzuen konfiantzagatik ere, esker ona adierazi nahi dizuet berriro ere eskerrik asko. Algunas de las compañeras y compañeros que hemos estado trabajando en los últimos años seguiremos en el equipo de Vizcaya. Otras, en cambio, seguirán otros caminos dentro y fuera de nuestra fuerza política. Especialmente a estos últimos quiero agradecerles el trabajo realizado por vosotros y vosotras. Estamos aquí. Eskerrik asko. Y también quiero dar la bienvenida a quienes se han unido recientemente al equipo de este Rialde, al equipo de Vizcaya. Entre todas hemos formado un grupo sólido y con mucha capacidad. Estamos bien conectadas con los principales retos y necesidades de Vizcaya y con el carácter plural de nuestro territorio. Como no podía ser de otra manera, también quiero expresaros mi agradecimiento por la confianza que habéis depositado en mí y en mi capacidad para afrontar esta tarea. Gracias. Eskerrik asko. Argi dago ordea, talde on bat edo plan politiko landu bat ez direla etorkizuneko gakoak izango. Etorkizunaren gakoak zuek zaretelako. Euskal Herria Bilduren Bizkaiko giza komunitatea osatzen duzuenok zarete gakoa. Gure benetako faktore bereizgarria zarete. Lurralde honetako edozein beste alderdik baino gaitasun politiko gehiago izatearen benetako arrazoia. Eskerrik asko zuei guztioi, orain arte egindako lanagatik eta orain egiten duzuen lanagatik ere eta etorkizunean egingo duzuen lanagatik. Bizkaia, Euskal Herria eta gizarte osoarentzat etorkizun hobea eraikitzea gure esku dago. Eskerrik asko denoi. Eta orain gurekin Bizkaiko bozeramailea den Iker Casanova, zedez? Eguerdion guztioi. Suposatzen da hau dela pasarte publikoa, kanpoan dauden jendearentzat begira, baina barkatuko didazue sarrera honetan ere aipamen personal bat egiten badut. Bi,
hain zuzen ere. Lehenengoa, Asier Begari, eskerrak emoteagatik, Bizkaian egindako lanagatik, eta nik personalki, nigan beti izan duen konfidantzagatik, berari gabe, egin nintzateke hemen egongo, hau ez dakit ona edo txarra den, baina berak behintzat horren aldeko apostua egin zuen, eta zorionez tokatu zait momentu on batean egotea Bizkaiko talde honetan, eta partekatzea azken boladan izan ditugun arrakastak. Bigarren aipamena nahiarentzat, anedota txiki batekin, ez daki bera gogoratuko duen, baina hauteskunde kanpainan, hautagaiari jartzen zaio pertsona bat berondoan egoteko momentu guztietan, normalean komunikazioko pertsona bada, lagundu behar dio, diskursoa prestatzen, elkarrizketak prestatzen, eta Bizkaiko egituran, nire ondokoaren profila aztertzen ari ginenan esan genuen, ni diskursoa prestatzeko laguntza gehiagirik ez dut behar, edozen kasutan isiltzeko agintzeko. Orduan, koordinatzaile, antolatzaile bat jarriko dugu zure ondoan, eta nahia aukeratu zuten. Eta ja, egun batzuk eta aste batzuk, berarekin egon ondoren, egunen batean ez dakit zer esan nion, eta berak esan zeian, eskerrik asko, ez lasa, nik pelota egin behar dizut, egunen batean nire jefea izango zarelako. Eta eguna heldu da, nik ez dakit bera goratzen duen, baina nik bai, harrituta geratu nintzela, hain zuzen ere, bere antolatzeko gaitasuna, eta horregatik oso pozik nago, eta konfidantza oso daukat bere gaitasunetan, ez segurazki bere lana oso ondo burutuko duela. Así que animo, nahia, ahalko duzu honekin eta lanakin. Bueno, al grano. Partekatu dugun plan politikoaren hasieran, justu sarreran esaten dugu gaur-gaurko edozein azterketa politiko egiterakoan ezinbestekoa dela abiatzea munduko egoeraren aztertzetik. Eta hori horrela da. Egia da, azterketa estrategikoan ez daude aldaketa hundirik aste batetik bestera horregatik estrategikoak direlako, baina uste dut berriro abiapuntua mundu mailan gertatzen ari dena jarri behar dugula. Zergatik, munduko aldaketek beti eragina izan dute gugan, baina azken boladan aldaketa horiek inoiz baino handiagoa direnak, inoiz baino azkarrago heltzen dira eta inoiz baino sakonki eraldatzen gaituzte. Eta beraz, lehenengo begirada munduan gertatzen ari denari eta gure papera edo gure jarduera testuinguru zabal horretan kokatu behar dugu. Eta zer gertatzen ari da munduan? Eraldaketa eta aldaketa fase batean gaudela murgilduta buru belarri. Gutxienez biziklo historiko oso garrantzitsu amaitu direla dagoeneko. Alde batetik, globalizazio neoliberala. Azken hamarkadatan munduan indarrean egon den sistema politiko, ekonomiko eta soziologikoa. Globalizazio neoliberalak amaitu du porrot egin duelako. Porrot egin du planetaren mugekin topatu duelako eta sekulako krisi ekologikoa sortu duelako eta baita ere jendearen zapalkuntza jasatzeko mugekin topo egin du, planetan zehar arrakala sozial itzelak ireki egin direlako sistema injusto horrek aberatzen alde garatu dituen eta gauzatu dituen politikengatik. Beraz, globalizazio neoliberala amaitu da, mundua banatzen ari da bloke geopolitikoetan, eta iraupen askoz luzeagoko beste ziklo bat ere amaitu egin da. Mendebaldeko gizarteen hegemonia globalarena. Azken mendeetan, Mendebala zen munduaren erreferentea. Aginte politiko hor zegoen, indar militarra, aurrerapen zientifiko-kulturala hor zegoen, eta munduko beste herrialdetan hori begiratzen zen erreferente moduan eta saiatzen zen imitatzen. Gaur dagoeneko mundua ere maila horretan apurtuta dago eta erreferente berriak sortzen ari dira, zonalde geopolitiko berrietan boterea metatzen ari da eta mundu maila horretan ere fragmentazio eta bide ezberdinak ere jorratzen ari da. Eta prozesu hauek guztiak bereziki mendebaldeko gizartetan eztabaida politiko polarizatu berri bat sortu dute. Esan dezakegu momentuz indartzu dauden bi joera, baina hirugarren baten beharra aldarrikatzera gatoz. Bi joera horiek dira alde batetik, neoliberalismoaren porrotaren ondoren ere, eta hori frogatuta dagoen arren, neoliberalismo zombi bat proposatzen digutena eta ondino fedea daukatena argi eta garbi porrot egin duten formula liberal horietan. Beste aldetik, are okerrago den beste alternatiba bat sortzen ari da. Gramsci esaten zuen krisi garaietan monstruak agertzen ziren eta gure garaiko monstrua fascismoa da berriro, krisi planetario honetan jarduera eta alternatiba autoritarioak indartzen ari direlako. Autoritarioak, ultraeskundarrak, fascistak eta oso ekarpen eta oso proposamen larriekin datoz.
Eta esaten nuen moduan ezinbestekoa da bi alternatiba hoien aurrean hirugarren alternatiba bat sortzea. Alternatiba herrikoia, alternatiba komunitarioa, ongizate egitura partekatuak indartu eta zabaldu egin nahi dutuena. Segurtasuna bilatzen duela ez polizia, armada eta gerra gehiago egotean, baizik eta denon artean segurtasun sare kolektiboak eraikitzean eta denoi bermatzeko bere giza eskubide eta eskubide material guztiak. Y a día de hoy, en Euskal Herria y en Vizcaya, quien representa esa alternativa necesaria de una respuesta común, comunitaria y colectiva a los retos que nos plantean las transformaciones globales es Euskal Herria Bildu. Euskal Herria Bildu es en Vizcaya esa propuesta de transformación, es esa propuesta de respuesta colectiva frente al sálvese quien pueda, frente a la lucha de todos contra todos que nos proponen tanto el decadente neoliberalismo como el ascendente fascismo. Proponemos salir de esta todos y todas juntos, trabajando en común, por el bienestar común. Y la buena noticia es que esta alternativa que Euskal Herria Bildu representa en Vizcaya y en Euskal Herria es una alternativa que está creciendo. Euskal Herria Bildu aurrera doa, horrela esaten digute datu objektiboek. Hasten ari gara eta gehiago hasiko gara. Eta dagoeneko esan dezakegu Bizkaian badaudela baldintzak epertain edo laburrean Euskal Herria Bildu lehenengo indar politikoa izateko. Hori da azterketa objektibo bat. Hori da gure aukera, eta aukera hori baliatu behar dugu. Lortu dugu jarrera bigarren plano batean egotetik, hegemonia eta lehen postu politikoa lehiatzen egotera. Eta lehia horretatik pasatu behar dugu hegemonia eukitzera. Horrek sekulako ondorioak izango ditu Bizkaian, ondorio oso positiboak gure lurraldean, politika berriak behar ditugulako Bizkaian ere, baina ondorioak izango ditu Euskal Herri osoan. Ezkerreko egitasmo soberanistari sekulako bultzada emango dion Bizkaian emango den aldaketa politiko hori. Eta pentsazazu, dagoeneko Euskal Herriko 7 herrialdetatik, 6 herrialdetan Euskal Herria Bildu EAJaren gainetik egon badago, jada. Eta Bizkaiaren zati batean ere. Falta zaigu lana amaitzea. Eta gaur hartzen dugun konpromisoa da, hain zuzen ere, hori, lana amaituko dugu. Eta Euskal Herria Bildu Bizkaian ere lehenengo indar politikoa izango da. Eta kontua, hau ez da futbol partido bat edo kirol lehiaketa bat, hemen lehena izatea ez da importantea, gero domina bat ematen dugutalako, kopa edo txapela. Ez, hau ez da berekoikeriatik egiten den borroka bat. Lehenengoak izatea, izan nahi du tresna gehiago izatea, jendearen ongizatea lantzeko, politika berriak gauzatzeko tresna eta aukera gehiago izatea. Eta Bizkaia politika berrien beharrean dago. Dagoeneko gure herrialdean dagoen eredu politikoa, azken hamarkadan EAJak bultzatu duen eredu politikoa agortuta dagoelako. Beraiek ez dutelako irakurtzen munduan gertatzen ari dena. Beraiek ez direlako kontzienteak egoten ari diren transformazioak eskatzen dizkigutela aldaketa sakonak politiketan. Beraiek ez direla kontzienteak berritu egin behar dela jarduera politikoa. PNV, EAJ, Bizkaian, inertzia eta ukazioan murgilduta dago. Eta horrek ondorio larriak ditu. Gure herrialdeak etorkizunaren trena galtzen ari delako. Y lo tenemos que decir con total claridad. Si Euskal Herria Bildu aspira al liderazgo político en este territorio, no es por el prurito de ser el primero, no es porque estemos en un campeonato que nos vayan a dar una medalla o una txapela, es porque Vizcaya necesita un cambio fundamental en la forma de entender la política y en las políticas que se aplican en el territorio, porque en Vizcaya hay un modelo que ha imperado en las últimas décadas, un modelo del PNV-EAJ que es un modelo agotado. Un modelo que no lee las transformaciones globales, que no entiende la dimensión de los cambios que tenemos que poner en marcha para adaptar Euskal Herria a esos cambios globales y que sigue instalado en la inercia y en la negación de esos cambios. Por tanto, es fundamental que Bizkaia se dé ese cambio político. Eta adibideak badaude, adibideak baino gehiago, aztertzen badugu gaur gaurkoz Bizkaiko agenda politikoan EAJak aurkezten dizkiguten proiektu nagusiak zeintzu diren, konturatuko gara, esan dudana, benetan egia dela. Aztertu ditzagun 3 proiektu nagusiak. Guggenheim Urdaibai Museoa,
Non eta biosferaren erreserba batean masa turismoa bultzatzeko proiektu bat. Inorekin kontatu gabe gauzatzen dena. Goitik bera inposatzen den proiektu bat. Bere garaian txarra zela gaur-gaurkoz anakronikoa dena turismoaren inguruko hausnarketa kritikoa mundu osoan zabaltzen ari denean. Bigarren proiektu bat, bigarren proiektu faraoniko bat, itsasadarren azpiko tunela. Helburu argia da kotxe gehiago mugitzea. Transizio energetikoa murgilduta egon beharko ginenean, eta garraio guztiaren etorkizuna pasatu beharko zenean elektrifikaziotik eta garraio publikotik Bizkaian EAJ bultzatu nahi duena da auto pribatua gehiago erabiltzea. Eta hirugarren adibide oso esanguratsua, berriki aprobatu duten erreforma edo erreforma fiskala. Aipatu dizuet mundu mailan nora eza gora doala, liberalismoak aberatzen poltsikoetan gero eta diru gehiago metatzen duelako, jende xumeak, soldatak eta zerbitzuak murriztuta ikusten dituen bitartean, eta fiskalitatetik horri heldu ordez, hori zuzentzera ekin ordez, egiten dute justu kontrakoa. Aprobatzen dute erreforma fiskal, aberatzen poltsikoa ez ikusteko eta administrazio publikoek diru gutxiago biltzeko zerbitzu publikoak sendotzeko. Eta hori da oso larria ikusten duzuenez, politika publikoen ardatzat Bizkaian zaharkituak, inertzialak eta guztiz desegokiak dira. Baina zoritxarrez esaten dudan moduan Bizkaian badago alternatiba sendo bat. Eta ez da EH Bildu bere buru autoproklamatzen duelako alternatiba moduan. Hiritarrek gugan jarri dugun hasten den konfidantza itzelagatik esan dezakegu alternatiba garela. Eta horregatik dei bat egin nahi diogu Bizkaiko beste indar aurrerakoiei, bere burua ezkertiarratzat jotzen duten beste indar hoiei. Ezkerreko politikak egin nahi badituzue, utzi EAJaren itzala. EAJaren itzalan agian ogi papurrak jaso aldituzue, baina ezin izango duzue ezkerreko politikak bultzatu. Hori zoik egingo da, ezkerreko indarren elkarlanetik. Eta esan behar dugu, horrela delako, Bizkaian biztanleriaren gehiengoa bere burua ezkertiarratza jotzen duela. Eta beraz, anomalia politikoa da, Bizkaian ezkerrak momentu enten daukan banaketa eta ezintasuna. Beraz, EH Bilduk dei hori luzatzen die beste alderdi politikoei, ezkerreko politikoak elkarrekin egiteko. Lehenengo partean, komentatu dute edo errepikatu dute gure hauteskunde kanpainan mantra bihurtu zen esaldi bat. Bizkaiak behar du azterketa politiko berri bat, Bizkaia behar du politika egiteko modu batzuk eta Bizkaia behar ditu politika berriak. Azterketari buruz hasieran hitz egin dut. Politikak hitz egiteko moduei buruz ere asko mintzatu daiteke, baina bakarrik egingo dut bi aipamen. Euskal Herria Bildura jendea militantzia etortzen da emotera. Etortzen da altruismotik, etortzen da eskuzabaletik. Eta asko jasotzen dugu bai, asko jasotzen dugu plano moralean, jakin badakigu gauza egokiak egiten ari garela. Baina plano materialean ez dugu ezer bilatzen guretzat. Eta politika egiteko moduetan ere, zintxotasunetik aparte, beste formula berri batzuk proposatzen dugu. Adibidez, gobernantza kolaboratiboa. Guk eskua luzatzen diogu beste alderdiei akordioak egiteko eta elkarlanerako. Eta segatik egiten dugu hori, bi arrazoiengatik funtsezkoak. Alde batetik, eskutartean dauzkagun erronkak hain handiak direlako, batzuk herri erronkak direla, ez alderdi baten edo beste baten erronkak. Herri erronkak dira eta herri proiektuekin herri erantzunak artikulatu egin behar ditugu. Eta hori sigla baten gaitasuna gainditzen du eta horregatik hori proposatzen dugu. Eta beste arrazoia lotuta dago hasieran aipatu dugunaren fascismoaren mehatxuarekin. Aliantza antifascista sendoak eraiki behar ditugu. Batzuekin arrakala politiko handiek banatzen gaituzte. Baina ezke beste batzuekin amildegi badago. Eta gu badakigu lehenesten. Eta gu badakigu arerioa eta txaia ondo beresten. Eta fascismoa da gure txaia eta fascismoari aurre egiteko aliantza berriak artikulatu behar ditugu eta hoien artean gobernu formula kolaboratiboak. Ez nahi luzatuko mantra horren hirugarren atalari buruz, politika berriei buruz, ze bestela hau asko luzatuko zen. Laburbilduta esan behar dugu Bizkaia ekonomia sustapen enfoke berri bat behar duela, industria aurreratua behar dugula gure lurraldean, gure lurraldeko eskualde guztietan. Zaintza eredu publiko komunitarioa eta ez orain arte bezala privatizazioa eta familiarizazioa, eta batez emakumeengan zama eta
zaintzen zama jartzen duena. Behar ditugu, aipatu dugu, garraio eta mugikortasun eredu berri bat, behar dugu transizio ekologikoa egitea, behar dugu fiskalidade aurrerakoi eta berde, administrazioei baliabideekin hornitzen duena politika publiko ausartagoak eta zerbitzu publiko sendoagoak martxan jartzeko. Hori guztia martxan jarri behar dugu eta hori guztia da Bizkaian behar dugu. Eta amaitzeko, bi ohar, hau egingo dugu, behin eta berriro aipatu dugun bezala, kontutan hartuta Bizkaia polizentrikoa dela. Bizkaian sekulako garrantzia dauka hirigunea. Hor gara ahulen, gero eta indartsuago, baina ahulen proportzioan, eta hor konzentratzen da Bizkaiko eta Euskal Herriko populazioaren gehiengoa. Dudarik gabe jarraituko dugu politika espezifikoak, politika sendoak hirigunerako gauzatzen. Orain arte, emaitzak izan ditugu, eta hemendik aurrera emaitza gehiago izango dugu. Hausdura politikoa, mugiezina zirudiena mugitzeko masa kritikoa hor metatuko dugulako. Baina ez du gaztuko Bizkaiaren aniztasuna. Bizkaiaren anistasun soziologikoa, ekonomikoa eta geografikoa. Eta gure eredua da polizentrikoa. Edozein Bizkaiko biztanlek, edozein tokitan bizi ere, eskubide berberak eta aukera berberak eduki behar du, bere herrian, bere eskualdean, lan eta bizitzeko berme guztiekin. Eta azkenik, aniztasuna. Aniztasuna bai, Bizkaia anitza da, horregatik polizentrismo hori aldarrikatzen dugu, baina gure gizarteare anitza da, gero eta anitzagoa zentzu guztietan. Eta batzuk ulertzen dute aniztasuna mehatxu bat bezala, aniztasuna batasunaren kontra egongo balitz bezala, eta nik kontrakoa esango dizuet. Aniztasuna ez dago batasunaren kontra, aniztasuna uniformitatearen kontra dago. Eta gu proposatzen dugun batasuna eta sentidu kolektiboa ez da uniformizatzailea. Onartzen du, aitortzen du, mundu honetan bakoitza ezberdina dela, eta anistasun hoien guztien patuketak indarra emango digu. EH Bildu da horren adibidea, ezkerra ulertzeko eta politika ulertzeko forma, familia eta korronte ezberdinak bat egiten dugu Euskal Herria Bildun. Eta danak pozik gaude, ez 100%, baina pentsatzen dugu proiektu oso erabilgarria dela, lehenetsi egin behar dugula batzen gaituena elkarrekin aurrera egiteko, eta hori da gizartean egin behar duguna. Eta memoria aipatuko dut, memoria gutxi dauka, porque esan dut aurreko puntua azkena zena. Memoriaren inguruko aipamen bat. Lehen esan dugu, gure agendan jarriko dugu. Memoria eduki behar dugu, etorkizunean zer gertatu den herri honetan. Memoria eduki behar dugu, fascismo eta frankismoak herri honi egindako kalteaz, baina memoria dinamiko bat aldarrikatu behar dugu. Memoria ez da soilik atzera begira egiten dugun ariketa, edo errepresioa pairatu zutenen reparazio ariketa. Memoria izan behar du tresna pedagogikoa, lehenaldian fascismoak egin ziguna, orain aldian eta etorkizunan egin nahi digutenaren aurrean borroka ideologikoa egiteko. Erakutsi behar diogu behin eta berriro gure herriari fascismoa zer zen, ze kalte egin zigun berriro fascismo aldarrikatzen zutenek gure herrian orain arte bezala gure herriaren babesatik kanpo geratzeko. Egon zen, garai bat Bizkaian, nun mundu guztia kontzientzia kolektiboa zeukan eta denon interesak defendatzeko konpromisoa hartzen zuen. Egon zen garai bat Bizkaian nun emakumeak borroka sozial guztien abanguardian zeuden. Egun zen garai bat Bizkaian nun gazteek gurasoengandik ikasten zuten konpromiso kolektibo hori eta zaharrek borroka historikoen lekukotza ematen zutena. Garai hori lehenaldian izan zen, baina garai hori ere gaur da eta bihar da. Denon artean etorkizuneko Bizkaia eraikiko dugu, denon Bizkaia konponbide kolektiboak bilatuko dugu eta etorkizunari elkarren babesarekin aurre egingo diogu. Hori izango da gure konpromisoa eta hori egingo da herrialde honetan Euskal Herria Bilduren lidergopean. Gora Euskal Herria Bildu! Gora Bizkaia! Gora Euskal Herria askatuta!